edukiontzi urdina zeukan, tabako kartoiz beteta. Edukiontzi urdina zeukan, tabako kartoiz beteta. Baina alperra dugu mutila, hortatik ez dago salbu. Eta kartoian astuta edo organikora bota du. Eta kartoian astuta edo organikora bota du. Eta sustrairen etxean berriz ez da gero berrik eta amarrorrazi aurkitu ditut guztiak hilez beteta. Amarrorrazi aurkitu ditut guztiak hilez beteta. Eta sustraiek entxufea du edo nola nahiko mauka. Herri guztian hau da bakarra kontainer txuria dauka. Herri guztian hau da bakarra kontainer txuria dauka. Eta ametxek behin barakaldo saiona egin zuena, baina zaborran trofeoa bertan eman ziotena. Baina zaborran zantrofeoa bertan eman ziotena. Baina orduak pasatzen ditu trofeoari begira. Sarri askotan zaborra undinak etxeak gordetzen dira. Sarri askotan zaborra undinak etxeak gordetzen dira. Ta aurkitu dut mendiluzeren etxera eginik bisita. Bota pare bat berri berria zerrarekin ebakita. Bota pare bat berri berria zerrarekin ebakita. Olako botak erosi dira, neurrira eginda tarteka. Bota ditzagun organikora, gazta usaina duteta. Bota ditzagun organikora, gazta usaina duteta. Eta maiaren etxean berriz, alkandora eta txupa. Erabilita botaiken ditu, bensolik jazten dituta. Erabilita botaiken ditu, bensolik jazten dituta. Gainera hain du gustu eskaxa, joden enienago lasai. Emauseraino eraman ditut, ta ametzi juzten nahi. Emauseraino eraman ditut, ta ametzi juzten nahi. Ta Andoniren etxean berriz, kontuak ze gaizki dauden. Andonik ez du ezer botatzen, Andoni bera zegoen. Andonik ez du ezer botatzen, Andoni bera zegoen. Andonik zegon etxeatarian, geldi-geldirik ederki. Bere burua kompostatzen du honek intelektualki. Bere burua kompostatzen du honek intelektualki. Ta Maialenen etxean berriz, Andoninaren atzetik. Gobara ere bota egin zuen txapela jantzi zunetik. Gobara ere bota egin zuen txapela jantzi zunetik. Iztegietan bilatu dugu guztiok baina alperrik, kontainer berri bat egin dute gobarentzat.